protagonistak. Badakizue urteetik urtera dantza molde edo eredu ezberdin bat izaten dugula protagonista, eta urtengoan ikusiko zenutenez, zaldikoak eta beren senideak, zamaltzainak, zamariak, xebaletak edo beste. Batzutan ikusiko duzue, badakizue zaldia animali basa dela, animali basatia, eta batzutan ezten eta otzantzen zaila dela, ez dugu lortu guztiak eztea, batzuk bai, eta horiek ikusi ahal izanen dituzue gaur. Hasteko, hori bezala etxekoekin hasiko gara, etxekoekin eta etxetik gertuko lagunekin. Duguna dantza taldeko lagunak eta batez ere Maritzuli dantza konpainiako lagunak, Biarritzetik heldu direnak. Zuberako maskaraetako eta Zuberako oroar zenbait dantza emanen ditugu, eta fijatu zaitezte batez ere bertako zamaltzainean. Jon Irureta Goienak eginen du zamaltzainarena, aspalditik Zuberako dantzei buruz lan teoriko eta praktiko handia egina dute Maritzulikoek, eta beraz, naiz eta manesok emanen ditugun Zuberako dantzak, espero dugu bazuen gustokoak izanen direla. Mila esker eta Duguna dantza taldea eta Maritzuli dantza konpainia zuekin.
Chevalet, hango zaldikoa, gainera izen berezia duena, Bertrand izena du bertako zaldikoak, eta ikusiko duzue Zubirako zamaltzaina ferratu duten bezala, hauek ere Bertrand ferratuko dutela eta beraz basa izatetik. dizkigu haurtzaka dantza taldekoak. Behasainen, Ireila zaldikoa hor plazan ikusten aldo zuen.
Esan digute, ez dakitela ongi, zaldikoa edo behorra dut. Bueno, ikusiko duzu dantzan eta zuek epaitu. Txalo berezi bat eskatu nahi dizu.
ateratzen direla, bertako animalarioarekin olako segitze handi bat egiten dute, zaldikoak ateratzen dira, baina ateratzen dira dragoiak, ateratzen dira arranoak, animali guztiak. Gaur etorri zaizkigu nagusiak eta txikiak eta hiru dantza ezberdin emanen dizkigute, ikusiko duzue kontradantza gisako zaldikoen dantzak dituztela hauek, eta beraz...
badira eta Beasaingoen errespetuz edo haik usten ala esatea uzten badigute, dira zamaltzaina, hasiera-hasieran ikusi duguna, eta lantzeko zaldikoa, eta ezin ziren falta. Aipatu dugu hasieran, zaldiko batzuk otzantzea kosta zaigula, eta horietako bat izan da lantzekoa, baina kostata ere, hemen izatea lortu dugu. Txantxoak eta alakoak agian iruindar aurpegia dute haien masken azpian, baina esan dezakegu zaldikoa bai dela lantzekoa, eta hori da gaurkoan kontatzen duena. Beraz, txalo bero bat lantzeko iauterian.
gaur Iruñan genuen Espalak dantza jaialdia, duela 12 urtetik ona egiten duguna, urtero dantza molde ezberdin baten inguruan, eta urten Zaldikoak genituen protagonistak, Iruñeko dugunako dantzari ez gain, heldu dira Biarritzetik Maritzuli Dantza Konpainia, Bartzelonatik Esbar Català de Dansaires, Montpellier ondoko Cournonterral herritik bertako Xebaleta edo bertako Zaldikoa, Beasaindik ere Aurtzaka dantza taldea, han ezpata dantza egiten dute irela hasieran eta Zaldikoak lagundu egiten die ezpata dantzariei, eta bukatzeko Lantzeko Inauteriko Zaldikoa. Lantzeko herritarrak ez dira heldu, baina behintzat haien materiala eta Zaldikoa bera utzi digute eta dugunako dantzariekin bete dugu pixka bate osatu dugu taldetxoa. Eta hori izan da, bihar jaialdiak jarraipena izanen du Eibarren, bertako kezka dantza taldearekin ere bien artean antolatzen baitugu jaialdia. Eta hori, ikusi ahal izan dugu Zaldikoekin egiten diren dantza molde ezberdinak, alde batetik inauterietako dantzak, izan esate baterako maskaraetako dantzak zuberoan edo Lantzeko inauteriko Zaldikoaren dantzak, gero Korpuseko segizioetan eta egiten dituzten dantzak ere Bartzelonako kasuan esate baterako, edo ezpata dantza bati lagunduz, herriko bestetan, igartzea egunean, esate baterako Beasainean egiten dituzten dantzak, ez? Beraz, Zaldikoaren inguruan dantza molde ezberdinak, eta nik uste, jendearen dako ere, jende saldo ederra bildu da plazan, eta gu pozik, eta ia bihar Eibarren eguraldiak laguntzen digun, eta bide beretik doan bertako jaialdia.